aspaldiko lankidetzako leku bat. Mire Jone Azurza eta Amatinoren garaian artikulu asko idatzi nituen Euskal Herriko prehistoriaz. Eta ikusi dut talde handi bat, oraindik biziri dauna eta indartsu dagoena, behar bada ezagutzen ez nuena, baizik eta paperean geldik ezagutzen ez nuena, baina bizirik ikusi dut. Eta nik uste dut, bai modu digitalean edo bai paperean, nik uste dut argia gaur egun erreferentzia dela Euskal Herriko argitapenetan. Niretzat, nik behintzat hala ikusten dut.